Oindala denbora bat hasi gendun abentura hau, sasoikat honetan plazak mantentzi gure gendulako, eta pur bat ilisek loratzie edo jende gaztieri aukeri emotie bertxotan inalizeteko. Hasi ginen gaztetxuenakaz, eta amaituko dugu gaur bai gaztetxuenakaz. Gaur izango da azkenengo saioa, hileta piku talero, eta seguruna izango dela oso saio politxe. Orduen, txalo bero bat eskatuko zuet, mesez, aitzoi guzueta, Janira Arrizabalaga. Eta besterik barik, saioanak agurrela zazten dira, eta guzkarak itxeo itxeko. Altzeu mesez bostok, eta hasikerako agurre. Naiz bukatuta edo zer gauza dugun erreza esaten, atzo guztioi zele bukatu jakula alako baten, eta nola gaur oraindik nauen albo kalteak jasaten, ikusiko neurona bizi baten bat geratu jaten. Arratsaldeon Gernika, hau dugu saio polita, eta gaurkoan ere bost gaztek daukagula zita, aspaldi hasia jarrita, taliri bertxok ezita, jakin liliak jada gaudela loratzen hasita, jakin liliak jada gaudela loratzen hasita. Atzo zelea maituta, haze desfasea, ordu terdiko siesta, ta ez nago basea, komplikatu ikusten dut gaur trebe aritzea, baina ez dago soberan, behintzat saiatzea. Nire agendan nola ez ditudan, saioak hartzen askotan, berriro nago nire betiko dardararekin borrokan. Aizelan fija ona zen etxean, hilean eta arropan, baina argi dut disfrutatzea, lentasuna alakotan. Baina argi disfrutatzea, lentasuna baina argi dut disfrutatzea, lentasuna Alakotan. Aukera eman didate eta gozatuko dut bertzotan larai
gozatuko dut bertsoa. Batxillerreko ikasle danak egin azterketa gogorra eta eurentzat saria ez da horiek diez zigorra. Honen ostean danok nahi dugu harinaztea oporra, ta ondo azteko lehenengo entzun gure bertso gure altzorra. Ta ondo azteko lehenengo entzun gure bertso gure altzorra. Bueno, hemen hori gauz, petit komiten gauz, tranquil kanteko dugu danok, hori importantena ez, nik uste dut, ez dugu inorre zertzen, orduen tranquil duen gara. Azken aztietan, entero gara, Europara diru partida handi bat eskatu gara beste guzturialdien biguen jein handi eraikitzeko. Zuek gure arkitektoak izango zarien, eta libre deko zuek gure dozuena eraikitzie lurrotan. Lehenengo bueltan, esango dozkuzue, zer eraikiko dozuen, zer eraikiko dozuen, eta bigarren bueltan esango dozkuzue, zer eraikin gaur egun egin dauena gustora eraitsiko zen duen edo botako zen duen. Bai, zari gure arkitektoak, eta mondotzu abizue gure lurretan zeuzer eraikitzeko, zan bier dozue zer eraikiko zen duen gustora, zuen jakingo dozue, guztetea zuen zeuzer edo, eta bigarren bueltan, zer eraikin gaur egun egin dauena usteko jatzuen botatie edo eraiztie edo dana alakoa, bai? Ontan pentsatzen aritu oinaz izan egun izan gabaz, nola guztiak turismoagaz zuzentzen gauden gukapaz, ta hau egingot ta esateko naiz hartu behar dan arnaz, pupi handi bat egingo dugu gorroñon aurpegiagaz. Zerbait eraiki egin behar dut, niretzat sorpresa ara. Zubi bat egin aldogula beno, hemendik eta ospara. Baina niretzat hori ez da horrela, hau aldatu behar da bada, herria tontzean nire usteetan askoz beharrezkoa bada. Ardura zaila egokitu zait, hori diseinatzekoa. Egin nahi nuke zerbait berria, eta desberdintzekoa.
ta nola hemen guztiok garen, horren euskaldun petoa, lau buru handi bat egingo nuke, 800 bat pisukoa. Bertan aukera eman didate, nik zerbait eraikitzeko, azkenean gu nola gauden, neurri guztiekin lepo. Egingo nuke asmakizun bat, bertan arnasa hartzeko, eraikintxo bat kabinetekin, bertan musukoak entzeko. Diseinu honek aldatuko deu bai, Gernika hontako mapia. Ta horretarako guk behar dugula, piko palata zapia. Batzuk jakin bai, nina zela hemen, astronomoto gaztiak, ta horretarako zerua ikusteko, egin begiratokiak. Joe guztiak Gernikeu bueltan egin behar deu gainbehera, baina gu ondo saiako gara, bai saiatuko topera, baina nik gauza bat botako dut, bai gauza handi bat bera, udaletzean balkoian dauen Espainiako bandera. Gernikarako zerbait eitea, egingo nuken azkena. Kotilleo eta zurrumuruak, herri ondako txarrena. Bertan bizita izan ditugu, guk hor 11 problema, zerbait egin beharrekotan suntsituko nuke dena. Eraikinen bat botaldu dala, hori nire ez ustea, ta ze ore erabakia, nire eskutan ustea. Algor taldean musike barri, antzokiak haze ospea, demoledora erosi eta nire eskuleen kolpea. Nik aurruruan badut etxai bat, izorratzeak zirrara, guk
dakigunez gaur egunean kontsumista hutsak gara. Ez dakit hemen zuok daukazuen berska bai edo tazara edo zendenga botako nuke Amancio Ortega Navara. Zozer gaur bota hori niretzat bai, dala Kristoren saria. Herri hautzikot hiru labordudan, garbi eta bai garbia. Eraikina ez da, baina zozer bat, eta dala bai handia, kolpe batzukaz kenduko nukenik, farola eta bere argia. Bueno, Jokin eta Peio esteko zuen eskatzerako asti askorik, altzen mesedez. Jokin, Peio, lur planetara bizitan etorri zarien bi estra lurtar zarien. Bueltak azabizie, Euskal Herriko kalietatik gizakizen ohiturak eta bar investigo gurien. Denbora gitxi badaroa zuebe, bueltetako gogoitzela deto zuen. Konteizku zue apur bat, zer izetan hemen topeu zuena. Bai? Jokin eta Peio, lur planetara bizitan etorri dien bi estra lurtar dien. Bueltak edabiz Euskal Herriko kalietatik gizakizen ohiturak eta bar investigetan. Denbora gitxi badaroa jebea, bueltetako gogo itzelak azdauz. Esplikeko zue, zerk eragindotzien bueltetako gogo hori. Lurrera heldu ta eskuetara, heldu da lehen tragoa. Eskina denak bete-beterik, hortik zerbeza ardoa. Peio goazen ez zait gustatzen, gure moderno aroa. Hasi korrikan, ze hor eskinan espaziontzia badoa. Bidaia izan da, hain kuriosoa, aspektu batzutan latza. Gizaki hoiek omen dituzte, horren hainbeste denbora pasa. Eskutik edu, kale jira edo, zedantza pausu erraza. Oso erra, hain gutxirekin konformatzen da lur planetako arraza.
kalera irten, eta hortxezu izan zara lekukoa. Munipa etorri, baina nik eskot, hori hornik begikoa. Izuna jarri eta esan dit, zu bezara gertukoa. Guazen bapeio erabili behar dugula guk musukoa. Ta modarena ere badugu, horren gauza kuriosoa. Igual planeta gurea baita, kontu horietan inozoa. Txaketa eta praka luzeak, estali gorputz osoa. Ta galtzerdiak azten dituzte, jodertze estilosoa. Jo modarena utxi hori zen, peio gutxienekoa da. Larun batetan irteten dira, taldean sarri plazara. Mikroak hartu, ta azten dira, ta joaten dira, denak guztiak hor bertxotara. Guazen korrikan ze azkenean hurbilduko da lakaba. Zer gehiago esan, ondo ez dakit, nago pixkat nahasia. Ze bertutetan haiek daukate, bainaikoa eskasia. Huerga honenak tontoekin dira, hori nik dut ikasia. Eta horrez dago egia esan ez tontoen eskasia. Janire eta izango mesedez. Selektibidade erdizen kokatuko gara. Aspaldi joan hainbeste entzuten da bidean berba ezagun hori. Janire, askoik ezi dozu azterketa honetarako eta zeharo murgildut ezaguz azterketan. Zoritxarrez, handeko zu izaro, atzeko maitik. Janire, bosgarena, zegarrizu. Bigarrena gara, kontzentretan saiatzen zabiz, baina ez tozu lertzen, Janire. Bai. Selektibidade erdizen kokatuko gara. Ja azterketako gune da, Janirek askoik ezi deu, jarri da azterketi egiten, baina hartzeko maitxi denbora guztizien galdetuteko izaro, eta Janirek ez du lortzen kontzentren dira.
Joe alboko honek zenbaten barazun, eskatu ez tozteba egiteko kasun. Nik atzo egin eban hainbeste esfortzu, zuk zelan molestatu ikasi aldozu. Inoi beti izan naiz oso ikasle normala, baina jarri didate bakarlan makala. Eta pasioan ni esan dut ala, konturatu mediku izan nahi dudala. Baitzut ikusten lagunos horren askar, niri galdetzen ere baizabiltza baldar. Eta horregatik dinot, ezin zaitezke zar, azterketetan zero molestatzen amar. Nik galdu dut jadanik denboran kontrola, azterketa hasi zait oin egiten bola. Mesedez ja nire zuk erakutsi hola, 13 nik ez dut lortuko inola. Aibala hori ateratzea ez dugu makala, baina esan dozuna dugu mundiala, uste aldozunik belortuko dudala. Zer uste duzu ala naizela ergela, nik soberan badakit daukazun nibela. Zuri galdetu dizut zen hori bestela, joen ikusten nuen lagunak ginela. Aitzol, urbildu mesedez. Bale, Aitzol, ipingo batzut gai bat, abia puntu moduen, eta lehen gomo batzutez lau oinak, eta gero amaieri, bale? Gai horregaz. Eta gaixe da galdera bat, plantiko batzut, Aitzol. Zu ezberdine sentitzen zara, ezberdine sentitzen zara. Eta zure oinak die, Aitzol. Lotxa, ahotsa, bihotza eta motza. Lotxa, ahotsa, bihotza eta motza.
eta orain ezberdin dekot nik ahotsa, oso arin doala, arin bai bihotza. Einten galdera dala horixe bai motza, einten galdera dala horixe bai motza. Eta jarraitzen dugu, eako galdera motza da, baina jarraitzen dugu galdera bardinegaz, ezbardine sentitzen zara, nik baietzan gauke, Aitzolek ez gutxe erantzungo dozku. Aitolentzako amaieri da, batzuentzako berezia naiz, baina oso harro nago. Batzuentzako berezia naiz, baina oso harro nago. Batzuk pentsatu zela munduan pertsona arraro dago, eta horregatik beti bizi naz besteak baino arraroago. Ez dakitena helduko naz ni urrun altuta gorago. Batzuentzako berezia naiz, baina oso harro nago. Batzuentzako berezia naiz, baina oso harro nago. Gure goren, apur bat esplike, justo galdera honen background, eta guk askotan komentu gauza bat izen da, eta atzeko goztok seguru identifiketa sentidu direla. Askotan dekogu gusto batzuk, eta batez be gazti garenik, eta gusto batzuk eta igual ohikoak ez dienak, edo normalin guztan ez dienak. Eta nik uste teke dara aldarrikapen bat bai zer horrena, ez? Gaur egunien mundu guztiek bardinedan momentuen eta gusto bardine dekozen momentuen eukitxien horberak gusto diferentik eta hobi diferentik eta nik uste eta aldarrikatu bierda zeu zer da, eta ari horretatik joan da hain zuzen zera. Ez berdintasune ulertute beti zera positibo moduen, ez dugu konzeptuek ez dugu zerratu bierda. Eta txapau eta gero, altzeu danon, mesez? Janire urbildu, mesez? WhatsAppien aritu ez arazu. Atzeko laurek ondo zetzen dozuz. Eta esango eduzkuzu, bakotxa WhatsAppeko zer emotikono da. Bai, gero eurek erantzun egin gotzue, ados dauzen euren hortasunegaz, edo gura uko egien beste emotikono bat isen edo ganarakoa bai. Janirek esango doztu batzekoak ze emotikono diren, eta gero batzekoak erantzun egin gotzi Janirek.
hortze ibiltzen da ospa aldetik, tabarra guzti zerreta. Gure jokinek uraren ordez zerrez hartzen deu eta. Gure jokinek uraren ordez zerrez hartzen deu eta. Egia hori horretarako askok dutela almena, baina ezan behar dugula nibe hor nazela gazteena. Gaztea izan da sortzen direla, bertan amaika problema. Hori ondo dago baina nahi nuke 520 biletearena. Hori ondo dago baina nahi nuke 20 biletearena. Bueno ta peio zure mojia orain jarri da raro. Hemen 20ko bilete hori jarri behar dut nik klaron. Eta orain zea saltzen joango nazela bertan arago. Bera getxokoa dugula eta bertan diru asko dago. Bera getxokoa dugula eta bertan diru asko dago. Diruarena aizu janire, informatu da sikiera. Getxo aldean aristokratak omen bere arabera. Dirua baino maitasuna izu, ez ala nahikotxo hobe da. Eta nahiago bihotza duen aurpegiaren aukera. Eta nahiago bihotza duen aurpegiaren aukera. Bueno izaro zugan pentsatuta okurridu jast ara. Deabruaren emotikono hori ez dugula traban. Zeren ta ona etorri zara, onitzura bas bertara. Baina onaren itxura hori itxura soilik da. Baina onaren itxura hori itxura soilik da.
zena. Ni naiz irria parentesita puntuak jartzen duena. Ni naiz irria parentesita puntuak jartzen duena. Bueno, ta orain ze gura itzolengan jarri behar dut brujula. Horren pertsona celebrerik nik ez dut ezetu sekula. Ta horregatik berarentzako mendi hautatu dugula. Zeren bertatik aterazkero galdu egingo zaigula. Zeren bertatik aterazkero galdu egingo zaigula. Esan behar dut zu bazilatzen, ez zarela gozankerra. Baina aldizu asko pentsatzen, apur bat zara alperra. Bertso honetan egon dozazu niri itzelezko gerra. Emoia ez naz, ni baina zela, naz WhatsAppeko stikerra. Emoia ez naz, ni baina zela, WhatsAppeko stikerra. Bueno, guazen ari lurreko ariketara, Izaro, Peio eta Jokin, gora mesedez. Jokin, bikotea topetako programa batera apunteu zinen. Finalera aldu diren bi pretendiente hautagaisek, hemen dugu guz. Izaro eta Peio. Jokin, zu gure dozuna galdetu aldotzazue, eurei buruz jakin gure dozuna, klaro, kontuten hartu, gero bat emateraz lider biderko dozula. Puntu erantzun bidez, bai? Lehenengo bat Peiori, gero bat Izarori, bat Peiori, bat Izarori, pine jarri, bale? Eta gero amaieran ni galdetuko dutzu eta zeinenaz geratzen zaren, bale? Bueno, Peio, zerbeza zure gustukoa. Gonbidatzen banaute igual behar bada, baina diru asko duna ez alzara ara, bestela oso txarto konponduko gara. Zuk dirua baduzu nizugaz gustura. Naiz eta nik badudan lanaren ohitura. Askotan ia eskaz amaitu da. Baina modioagatik egingo dut gudan. Bueno, Peio, hau zara zu kirolaria. Horretan izan duzu handia saria. Ez dut
inoiz eteten kirolen aria, naizta gutxi batzutan nik izan nagia. Ta zu barra ertzean moldatzen alzara. Bertan egin dezaket bromata algara, ardoa eta zerbeza hau bai hau zirrara. Hori guztokori baduzu konponduko gara. Eskerrik asko Pello eta Izaro, eta adi, ondino ariketia maitxu da, baina zuentzako, baina orokorrien ez. Jokin, adi. Azkenean norekin geldituko zara. Egunan argi eta oin egin zait gaba. Sortu zaizkit oraintzen 1001 traba, ni bakarrik joatea hori honera. Bale, eta azkeneko ofiziorako, gaur gonbidatu berezi batzuk eukidoguz, Algortatik eta Mungitik etorri direnak aparte, institutoan bertso talde bat egoten da bai, ibiltzen direna bertso arantzen eta apur bat jolas bidez eta bertsolaritza egoten, eta gaur urreratu indie euretako batzuk eta eskertze gotza botillo bat ona, eta eurek jarri dabe gaixetako bat, eta orduen azkeneko ofiziorako eskatuko tzat mesedez eta txalodero bat eskatuko tzat garoari hurbiltzeko. Nebarre bat zarien, eta gurasoa kanpoan dago zela, azte gurean bakarrik egon zarien. Aitzol, janira izan nago zizet, esan dutxun ez eitzeko planitzure lagunekin etzien. Kalien bueltan eta etzera bueltan janire toko zuetzien kriston jaizen motetan. Nebarre bat zarien, gurasoa kanpoan dago zela eta azte gurean bakarrik egon zarien. Aitzol, janira izan nago zizet, esan dutxun ez eitzeko planitzure lagunekin etzien. Kalien bueltan eta etzera bueltan janire toko zuetzien kriston jaizen motetan. Ronka bota zatuze, enaz egon gelan, etzera sartu eta edan, kanpotik ikusitez, gauza batzuk egan, amak ez jakitzeko, niri zozer eman. Amak ez jakitzeko, niri zozer eman.
Joene bat txikia beti dugu traban, hause bota engo dotorain behar badan, baina zeu zer gure zuene aitzol aran, zaplasteko abusu edo ostikada, zaplasteko abusu edo ostikada. Golpeak orainez, ez dut nahi ez hartu, eta horregatik engo eskapatu. Bakarrik itziko zuz, taingo zuzoratu, etxea kanpotik nik engo dut zarratu. Etxea kanpotik nik engo dut zarratu. Babai oraintze bertan aitzol eskapatu, zeren ostiko hori dozuzuko inpatu, eta kanpotik naizu atea zarratu, bada betiko bertan behar zara geratu, bada betiko bertan behar zara geratu. Oinez zango zutena, hauze da benetan, hobe oraintxe hasi, zu horrerrezetan. Eta enbierko nik hasi eskapetan, ze kamara jarri dut hau danak gabetan. Ze kamara jarri dut hau danak gabetan. Zure hitzak oraintze bihurtu dizurun, ze eduki nahi dotzut ene aitzol urrun, ta horregatik amara, oraintze zer dugun, zure aurpegi horrekin apurtu ingo zendun, zure
Bukatzeko altzeu dagoen mesedez. Ronda erintxu beteko dugu koplatakoa, eta nik abia puntu emango dutzuet. Gaur jente asko etorri da gu ikustera. Zein uste dozu egon dela adixen? Zein egon da adita, zein ez? Bai? Hori zezatea orain dogunek ez. Bueno, ez dakit baina punki hau ezek ez. Bueno, igual honesek ez baina behar bada, atzeko kamarera aipatzekoa. Kamarera egon da, kamara ere bai. Katxarro hoiekin bai, joder, hau ze guai. Ba esan duzunean institutoarena, nire ama izan da txalozazidea. Nion dudatan nago, nordan adiena, baina ondotxo dakit, nor publikonena. Bueno, ta atzerantza jarrita begira, atzeko gurasoak logeratu dira. Joder, hau elegiten nik 11 duda. Bueno, benetan egonaz ni hemen ni gustura. Ta gaur erratu egin naiz bi aldiz sikiera, aita adi egon da keinuen arabera. Ba guztiok gaurkoan oso adita punto, baina gaur ezen duten argazki hartuko. Bertso saio honek ja zapaldu gailurra, eta horregatik dinot hauze da agurra. Aitzolek izan den moduen, agur esateko ordue heldu da, eskerrik asko bertaratu zain hori, gaur asko izan zari eganera, orduen eskertzekoa da. Eskerrik asko kulturetxi betiko leku eizti baitxik. Gogoratu YouTubeen egongo dela saio hau ikusgai, bai, oso fribizek lasari, urreko barikuen YouTubeen okiko zure ikusgai. Eta horixe besterik ez, hasi genuen zirkuito hau lehen esan dugu moduen, adin buelta honetako gaztetxoekaz, eurekaz amaitzen dugu zikloa bai, eta aldarrikapen bat eitxie autogestinoana, apur bat saioak gestioneo dugu geure dolara, azkenien gure dugulako geure lilixen loratzie, egon dozaten duen moduen zirkuituan izenak. Eta besteri barik, barriro eskertuko dutzuet, eta azken agurrekaz gozatu horretik, txalo bero bat eskatuko dutzuet, janirak ezagara. Saioa izan du. Saioa izan dugula, eta eman dozte zirraran, naiz ikuslea ez da nabiegon, hori ez da izan traba. Inigo Aitor Sabi egon zarete adi, gaude osparen gizara, ta
ta hemendik urten ostean joango gara guztiok bertara. Ta hemendik urten ostean joango gara bertara. Urdu Urduri egon naz baina mantendu dut nik oreka. Saio ederra izan da bertso txarren bat tarteka. Kulturetxea azkenean be izan dula beteta. Eskerrik asko eta hurrengo baten egin ezazue buelta. Janirek lehen esan bezala, neurona denak erreta. Baina irten da saio polit bat, akatz txikitxoz beteta. Orain Gernika bertso saioei, zuzendu adi arreta. Urrengo baten ajerik gabe, gerturatuko naiz eta. Etortzeko Janirek demez jarrita, niri bertxori ezin egin gaur kritika. Naiz lehenik egon naizen nervioz jantzita, sortu duzuek aurrain giroa polita. Hurrengora arte eta mil esker Gernika. Amaitu data emongo txue, orain zenik batean. Soltau direla zila horretan, izan dozuen katean. Orain eskapeu, ta suertez, bai, ez dozu ikusiko alkatean. Eta natxien begiratu bai, ze antxe dagoa